Kaixo ukelele zale maitiok, olentzero ukelelez jotzen ikasi nahi? Goazen ba! Beno ba, hartu ukelelea. Ondo afinatuta dagoen ikusi. Ondo afinatuta ez badago, ondo afinatu, eta goazen erritmoa eta akordeak ikustera. Abeste honetan bi erritmo mota dauzkagu. Lehendabiziko zatian zortzikoa erabiliko dugu eta bigarrenean erritmo bitarra. Zortzikoa jola izateko zera ingo dugu. Sol maior hartuta, bi kolpe bera, kolpe bat gora, bat bera, bat gora, bat bera, bat bera, bat gora eta bat bera. Zaila ematen du, baina xilabakin egingo dugu errazago egiteko, bai? Praktika portxo bat behar da zortzikoa menperatzeko, baina ez da zaila. Bigarren zatian, aldiz, erritmo bitarra egiteko gora eta bera egingo dugu bakarrik, horrela. Apurtxo bat praktikatu eta presta denean, ona bueltatu akordeak ikustera. Abesti honetan 6 akorde erabiliko ditugu. Do maior, re maior, re zazpigarrena, mi minor, sol maior eta la minor. Ikusiko ditugu, ba? Do maior jotzeko, hirugarren atzamarra hirugarren trastean jarri behekoarean, horrela. Re maior jotzeko bigarren trastean, bigarren, hirugarren eta laugarren ariak zapaldu beharko ditugu guztiak batera, adibidez, horrela. Re zazpigarrena jotzeko bigarren trastean lehendabiziko atzamarra jarri bigarren arian, eta bigarren atzamarra goiko arian bigarren trastean bebai, horrela. Mi minor jotzeko lehendabiziko atzamarra bigarren trastean jarri beko arean. Bigarren atzamarra hirugarren trastean bigarren arean eta hirugarren atzamarra laugarren trastean hirugarren arean. Horrela. Sol maior jotzeko lehendabiziko atzamarra bigarren trastean jarri beko arean. Bigarren atzamarra bigarren trastean hirugarren arean eta hirugarren atzamarra hirugarren trastean bigarren arean. Horrela. Eta bukatzeko, la minorra egiteko, bigarren atzamarra hartu eta bigarren trastean jarri goiko arian, horrela. Benoa, erritmak praktikatu ditugu, akordeak ere badakizkigu eta orain abestiarekin hasteko ordua aldu zaigu, ezta? Hartu ukelelea. Lehendabiziko zatiarekin hasiko gara, noski, gogoratu, zortzikoa erabiliko dugu. Lehendabiziko zatiak lau esaldi ditu. Lehendabizikoan sol maior, mi minor, la minor eta re zazpigarrena erabiliko ditugu, horrela. Olentzero jantzaigu mendira lanera. Bigarren esaldian aldiz sol maior, mi minor, la minor, re zazpigarrena eta sol maior erabiliko ditugu bostak, horrela. Intentzio garekin ikatzekitera. Hirugarren esaldian re zazpigarrena, do maior, re zazpigarrena berriz ere, eta sol maior erabiliko ditugu, horrela. Aditu duanian, Jesus jaio dela. Eta laugarren esaldian, sol maiorretik abiatuta, mi minor, la minor, re zazpigarrena eta sol maior erabiliko ditugu, horrela. Lasterka etorri da berri ematera. Bigarren zatia asko errazagoa da erritmoaren aldetik. Gogoratu, erritmo bitarra erabiliko dugu. Bigarren zati honek 3 zati dauzka berez. Lehendabizikoak 4 esalditu, eta horrela egingo dugu. Lehendabiziko esaldian sol maior, re zazpigarrena eta sol maior erabiliko ditugu, horrela. Horra, horra, gure olentzero. Bigarren esaldian sol maiorretik abiatuta do maior eta re maior erabiliko ditugu, horrela. Pipa hortzian duela eserita dago. Hirugarren esaldian, re maiorretik abiatuta, re zazpigarrena eta sol maior erabiliko ditugu, horrela. Kapoiak ere baitu arrautzatxorekin. Eta laugarren esaldian bukatzeko, do maior, sol maior, re maior eta sol maior erabiliko ditugu, horrela. Bihar meriendatzeko botil hartu bakin.
Bigarren zatiak bi esaldi ditu. Lehendabizikoan sol maior, do maior eta re zazpigarrena erabiliko ditugu. Horrela. Olentzero buru handia eta nimentuz jantzita. Eta bigarrenean, la minor, re zazpigarrena eta sol maior erabiliko ditugu. Beti ere, re zazpigarrenatik abiatuta. Horrela. Bartarratxian edan omen du bostarruak osagia. Eta bukatzeko, hirugarren zatian bi esaldi ditugu. Lehendabizikoan sol maior, re maior eta berriz ere sol maior erabiliko ditugu eta bigarren esaldian gauza bera. Horrela. Aiur de tripa hundia, tralaralala, tralalala, aiur de tripa hundia, tralaralala, tralarala. Beno ba, ukelele zale maitiok, hori da dena. Tutoriala gustatu zaizuela espero dut. Alabada mesede sakatu da txegit botoia eta partekatu lagunekin. Ongi izan, eta primeran pasa ukelelearekin. Aio!